Ataun irratian, bide ertzean. Egun hon Euskal Herria, zer moduz goizeko 11 jo ditu ordulariak, larun bata da. Beno, larun bata da, bidertzean saioaren atal berri bat, martxoa estreinatzen dugulako gaurkoan, eta badakizue hilabeteko balendabiziko eta 3. larun batetan elkartzen garela hemen bidertzean saioan, baina tertulian, eta gaur ere, horretarako tertulia hori borobiltzeko hementxe ditut Leire Perlines eta Anemuruan nire alboan, egunon. Egunon. Oli. Egunon. Zer moduz bikote? Ondo. Bai? Bai. Pazu, jefe? Baita ere, ondo. Ze guai, posten geha. Emoziorekin posten geha. Bai. Ez benetan, serioski. Ja, pixo bat, trankazo puntxuarekin bezala. Bai. Pasa nuen eta berriro ere, rekaida, ez dakit. Hartzen nahi altzea, jengibrea, propoleoa. Utzi egin dut berriro. Xarra, eman dut. Zea matxo eman dezunan, Bai, xarra, eman dut noitxe. Bai, Utzi egin nuen berriro, ez dakit, egon nintzenean momentu horretan, mukiak eta bat eta beste, hasi nintzen tope hartzen, eta ja pasa nuen momentuan bertan, beste egun batzuk mantendu nituen, baina, ja, ez dakit, eske bestela egunero, orduan orain berriro harrapatzen hasi naizela, hartu egin beharko dut. Nik egunero hartzat propoleoa, pastille, tipiko kapsuloitako bat, Bai. egunero. Tos ondo nabil? Bai? Bai, oain bier, kiston katarrokin, Ja. baina, esanetelako, baina, bueno. Ja, claro. Bueno, nik nire tipek eman dizkizut. Bai. Dezi ito zeiken dezen horrekin. Zoizte moduz gainontzen, ondo? Ondo, bai. Gozat, martxoa da. Ze momentutan. Ja. A ber, eske otxaia oso motxa dan, Karo. Bueno, nahi luzea juntzat, Bai? Ostras, bai. Konta iguzu, Leire. Ez egia esan, otxaia izan da hilabete bat, neuzken aia aspalditik plan batzuk finkauta, igual, jaunez jendekin aspaldi honbekokin, eta orduan jartzezuela fetxa bat, venga, otxaiek 15 hau, eta igual nekin otxaiek 15 neukela, hoi, igual abendutik. Ja. Orduan, horren zai, eterno, ez zara bukatzen. Bueno, ni gustoa, ez dago tarazik, baina... Baina esan nahi baina luzea intzat. Bai, esan bai. Bueno, listo. Bien. Listo, bai. Bueno, gaur beste tertulia badugu, gaur 3 bakarrik gaude. Bai. Gauzatxoren bat edo beste prest badaukagu, ez dakit hola intriga puntxuren bat utzi nahi duzu. Itz hori da, intriga da. Bai. Oso ondo. Bai. Ondo elegitutako itz. Hype. Joaz. Bai, GPTokin kolaborazio bat egin dut. Berarekin egon zara. Bai. Atzo gehiago ginen. Beitu. De hecho, bai. Pastak ekarri nizkion, maja naiz. Ondo portatu behar da badazta. Claro. Eta lan hona indit, Tortorri naiz lentxego, behakin itzeitea, eta etzeon. Baina utzi dut mai gainen irakurri behar detena gero. Gauza bat, utzi dit irakurtzeko. Ipui bat. Bai. Nostras. Bai. Irakurri duzu? Ez. Nahi dut zuzenen, bale. zuekin batea irakurri. Bale, ondo. Ez eta aurretik zeai nahi. Eta sugestio nauza edo nahi. Bale. Nahi dut zuekin batea sorpresa hartu. Ipui bat idazteko eskaunion. Tematika konkretu batekin. Adiós. Eta ikusko dugu bete don. Vale. Gukin lotuta dago, Gukin? Guge protagonistak. Bueno. Ojo, Guge protagonistak. Gu izango gara belarri prest. Hori da. Eta ni irakurri prest. Zu hau bizi. Hori da. Intrigakin hau. Bai, ez, ni nago, zeren inguruan izango den ja pentsatzen, edo ez dakit. Bueno, ikusiko duzu. Intriga puntxo hori. Bai. Bueno, ikusiko dugu, zer rekartzen digun gaur GPTok. Nik, gainontzean, albistetxo berezi edo kurioso batzuk ekarri dizkizu eta aste honetan zehar ataunirratia.eu satarian argitaratu ditugun albistetxo berezi batzuk, eta horiek ere aipagai izango ditugu, mai gainean jarreko ditugu, eta ze kontatzen diguten albiste horiek ere, egia esan kuriosoak badira, irakurtzen ni egon naiz, eta kuriosoak badira,
eta seguru hauetako batzuen berri ere izango zen hotela. Vale, beraz, oso ondo. Ba, ikusiko ditugu, eta horiek ere errepasatuko ditugu. Zebian? Oso ondo. Oso ondo. Bueno, ba, abestitxo bat entzungo dugu beti bezala saio hasteko, eta, bueno, ba, ekingo dugu gaurkoari. Venga, guazen. Bide ertzean, Joarra Izpurua. Ondo nagola saltzeko nola hartu arnasa airea falta bada minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu zein da bidea barrenak liberatzeko bakardadea une bat ezagurtzeko nola hartu arnasa airea falta bada minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu Astelehenetik ostiralera goizeko 10:00 hasi eta eguerdiko ordu batera bitarte. Abaraska, entzun Ataun Irratiko harribitxirik handienak. Ataun Irratian, Abaraska. Irratia barrutik ezagutu nahi? Esatari eta gonbidatuak ezagutu nahi dituzu? Jarraitu Ataun Irratia Instagramen. Storiesetan esatariek igotako bideo naiz irudien bitartez, irratia barrutik nolakoa den ikusteko aukera izango duzu. Hartu parte inkestetan, erantzun galderei eta partekatu zure lagunen artean. Jarraitu Ataun Irratia Instagramen. Humorez bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere irratia piztu eta entzun. Bide ertzean. Goizteko 11 eta 10 minutu dira momentu honetan bertan ordularian entzule, hementxe jarraitzen dugu, bidertzean saioan, eta, bueno, kontatzeko asko ditugula, bikote?
kontatzeko asko ditugu gaurko saioan, eta kuriosoak, eta horretarako albistetxo batzuk errepasatzen hasiko gara. Aste honetan ataunirratia.eus atarian bildu ditugunak, eta, ez dakit, ze iruditzen zaizuen, esango dizuete asteko eta baina ekarri ditu dela horrela tal cual webgunetik imprimituta. Tal cual, me lo he currado. Oso ondo. Hoi entzulek ez dakiz. Gaur egun, galduta dago, gauzak imprimitze hori eta eskuz dana ordenadore zaukauta. Nik laneako ezin dut, nik dana imprimitzen dut. Nire ere gustatzen zaite, alde batetik, noski, hobeto da berez, digitalean, azkenean, konturatzerako paper asko gastatzen da baita ere, hasten malin bazara guztia imprimatzen, baina ez dakit niri gustatzen zaite eta batzat zere irratian irakurtzeko edo... Nik lanen beti dana papela. Tableta jartzen diguenen, nik ez dakit funtzionatzen. Ez da funtzionatzen, baina eskuz, papelea. Apuntek hartu nahi zuna, Claro, marrazki txiki batean. Hoi da. Claro, hori da. Mintziko astantzela eskinan horretan karratuk. Nik beti nire firma ikiat kontura betio. Hasta nahiz da, nire firma teatzen zatan imo. Hori leire zerrena izko. Oixa bernun. Nei behin laneko batek esan ziten bezala, ez dutela sekulaztuko, askotan firma barrauzkeo gauzak, eta einun, eta sobrarenik lehenengo A hori nahiko ondieket. Eta esatziten, ke ego, eta oie, da gero bere firma ikusten baztu. Amigo. Esan behar diotu rengoan. Arkumediak. Ke ego. Bueno, begira, bildu dugu albiste bat, eta zuei ez dakit gertatzen zaizuen edo ez, guk honen inguruan ez dugu inoiz hitz egin, eta ez dakit agian, sorpresa bat topatuko dugu, ez da agian irutakoren batekin, ez dakit. Bueno, titularra da, bideojokoen erabilera handitu eginda helduen artean. Arriskuak eta gomendioak bildu ditugu noski, ataunirratia.eusen. Kontua da, bideojokoen erabilerak hori gorakada nabarmena izan duela 35 eta 64 urte bitarteko pertsonen artean azken urte hauetan. Ez da gure kasua noski. Bendik ez gara iritsi. Adintarte horretara, baina bueno. Ipsosek egindako bideojokoen merkatuaren joerak, noski, ikerketa bat egin du, eta Espainiako estatuan dagoeneko 22 milioi pertsonak kontsumitzen dituzte bideojokoak. Osea, pentsa, niri, ez dakit, horrela pentsatzen jarrita, pixka bat bada. 22 mil, ez que Espainiar estatun zenbat pertsona bizi da. 40 zazpi hola etzan. Holako erdiek. Erdia. Bai. 2023ko datuak ere alderatu dituzte, kasu horretan 2 milioi erabiltzaile gehiago ziren, eta 28 minutu gehiagoz ibiltzen ziren gainera astean. Hau da, aurten, edo 2024an markatu egindako ikerketa da, 2 milioi erabiltzaile gutxiago erabiltzen dira, ordukoan 24 milioi edo izango ziren, kasu honetan 22 milioi erabiltzen. Bueno, Bada. Zenbakeekin abil buruan da, ez dakit. Bueno, honek noski ekar ditzake alako arrisku batzuk, noski gauza guztiak bezala xez, bideojoko mota ezberdinak daude, baina bideojokoetan ibiltze ere, eta segun eta zenbat denbora pasatzen duzun egunean, noski bere arriskuak ekar ditzake. Ez dakit zuek erreparatzen duzuen kasu honetan ere mugikorra zenbat erabiltzen dugun egunean, batzuetan mugikorrak esaten digu. Hau da aurreko asteko zure analizia, ez dakit, erreparatzen duzuen... Nik astelengo izen saltatzitelako notifikazioak bestela ez, baina ni normalen, Spotify gehiena, musika hitzeko. Jartzen da martxan dauketela, baina da musika dauketelako jareta. Bestela, gauetan zehozea, baina bestela ez bereziki asko. Ez nuke esango. Zen bidea. Nahi pasatzen zat, ezakit izurrauta dau mekanismo hori, eta jartzen dit, tipiko, aurreko astean egon zinen, minutu bat etani. Nahi bai hola izatea, baina ez. Minutu bat, obi minutu tani bai. Bueno, ez nahi eta jetxi dute. Aurkia jetxi dut pixa bat, ez dakit, hor mikroa notatzen dut oso altu bezala dagoela, baina bueno. Hemen norbait ebili da? Gepeto, igual. Gepeto. Agian bai.
Bueno, kontua da, elkarrizketa bat eman duela Julen Linazasorok, Max Sonrisaseko kideak, eta berak azaldu du, noski, bideojokoen inguruan hitz egiten dugunean, ematen duela ez daki, neraben inguruan ari garela soilik hizketan ez da, baina, helduok ere noski, badugula, honetan jokatzeko alako ohitura bat. Munduko bideojokoen erabiltzaien 4%, adi, 60 milioi pertsona inguruk, menpekotasuna garatzen dutela, aipatu du Linazasorok berak. Adikzioaren seinaleak noski, berak dio argiak direla, izan ere bideojoketan pentsatzea etengabe, abstinentzia sintomak izatea, dopaminarekiko tolerantzia garatzea, eta bestelako jarduerekiko interesa galtzea, noski hori jada adikzio bat dela, eta ja egoera horretan topatzen zarenean, noski, arrisku bat ere izan daitekela, ez da. Honek noski, osasun mentalean ere, alako ondorio batzuk ere sorditzake, izan ere jokoek dopamina igoera azkar hori eragiten dizutelako, eta horrek garunean egitura aldaketak ere ekar ditzakelako, ez da. Beraz, nik uste alako oreka bat ere, egin behar dela, ez da, bideojokoen erabileraren inguruan, eta ez dakit. Osea, gauza guzti hau ez da lazkenean, ez da? Osea, bideojokoetan asko ibiltzen balin bagara. Nei pasatzen zat batzutan, igual mobileko joku tontoitako bat. Nena askotan izaten dira, darela burbuila batzuk koloretakok tazuk ematen diezula eta lertu emaituzula eta olako gozak. Ez disonatzen. Olako pila badare. Olakotan asko ibiltzen bali manaiz, aiatzen da momentu bat, gero gauen hau lo hartzeko naula etorri ikan zaizkitela imagenoik. Esatet, jazta, horre arte. Ja, ez dakit, nik aspaldian esango nuke, ez naizela ibili bideojokoetan, horrela... Ni ustet... Eta ibiltzekoetan mugik horrean. Bai, nik mobilen, baina oso gutxi, osea... txikigo nintzenen, esango nuke ezerez, uien euken txikian nintzenen Nintendo bat, baina hortik aurrera ezerez. Gero zean kuarentenan Among Usen ibiltzen ginen, baina izan nik uste gehiago sozializatzeko dira bat beste ezer baino listo, ez diate sekula sortu biztu interesoi. Ni izan naiz egi esan. Bai. Eta guain dike Nintendo Switch dauket, bai. Ez naiz aspaldi bili, egia da, hori egia da. De hecho, gaur atxalden ibiliko nitzeke. Baina bai, Nintendoan euken txikitan, joku piloekin, beti izan dut ordenadoren Simsen, eta horako gauzatan, bai, beti guztabi izan zat. Hoi esan dezula, akordatzen naiz, txiki-txikiren, ama 2 urteekin hola, portatilek bat genduken, eta zeuken jolas bat, zana... Bat zan, pizzak iteko eta beste tartak eta hola iteko. Zara, kriston ona, hor ibiltzen nintzela guztua. Baina, simaz, txorrada bat. Nik uste dutena gaio guztik zokean joku bat zala, oztakit. Bai? Sistema operatibo propio batek ekartzen zuena. Oida, baitu. Bai, zan, gaina ikusteko visualki izan superpolite. Karo. Bai, tartak egin bartzen dituen tipo lastinta batean zijoazten. Oida. Forma... Eta gero zaporea ezakit zer da. Baitu. Olako zea, ezakit. Hoi izan super guai. Bai. Nik etxean izan dut ordenagailua. PlayStation ere izan dugu, baina ez didalako atrakziorik sortu PlayStationak. PSP-a eduki nuen. Horrekin, ibiltzen nintzen, joku bakarra neukan, eta bakarra horretan ibiltzen nintzen, eta ez ziren joku gehiago erosteko atrakziorik sortu ze gainera PSP-tan jokoak izaten ziren CD txikiak bezala erosi bertzen dituen atzekaldean sartzeko eta nuen gehiago erosteko atrakziorik izan beraz nire gurasontzako elegante, gastu bat gutxiago. Eta gero ezakit Wii bat eduki nuen azkeneko eta... Nik beti Wii-en hain nuen, eta iniz ez ziaten erosi. Baduket espinita hori baina ez ateosiko, baina bai. Iniz ez da behan duane. Nik nahi nu karaokea. Osa, Wii zeuken gero mikrofonoa eta kantatzeko, eta nik hori nahi nuen, eta bazkena ez errez, baina... Bai. Honek ere noski ondorio horiek ekartzen ditu, eta Linazasorok prebentziorako neurri gisa aipatzen du oso garrantzitsua dela erabilera mugatzea, hain zuzen ere, ordu kopuru zehatz bat jartzea baino zure buruari esan ez dakitzen bat ordu ibiliko naiz egunean soilik
bideojokoetara, berak hori baino gehiago gomendatzen du aisialdiko denboraren araberakoa izatea. Bai, eguneko aisialdiaren denboraren erdia baino gehiago bideojokoetan ematen baldin bada, gehiegizko erabileraz hitz egiten egongo ginateke ordea. Bai, orduan pixka bat, horren araberako kalkulu bat egitea, gomendatzen du Lina Sasorok. Bueno, ezakit. Hori ere neurtzen joatea poliki-poliki. Karo, eske azkenen hortako indadare joku odanak. Osa, kolore bizik, movimentu azkarrak, orduan, pues... Burue horta oitzen da, eta adikzioa sortzen da. Bai. Baina, bueno. Eta guztia bezala arrisku nukala, baina neurria jarri bertzaio. Oida. Bai. Indaike parentesi txiki bat. Bai, noski. Jake bideo-joku... Iske, tak. Ez da gartzen egon. Gomendio bat, oso gomendio grazioso iruditzen zategi esan zatek. Oso... Aietzatetzen nintzen. Interesgarrie, kuriosoa. Vale, nik YouTubeko kanal batek egiten don sekzio moduko bat gomendo behizuet. Kanala da Ui Albert. Ui Albert da influencer bat, gaurren pixkat podcast mundun ez daunago egiten nahi da. Zat esango ez diet publizidea egingo, santitzen dut. Eta bea berez youtuber bezala hasi zan. Eta beak egiten ditu oso imaginatibo da, eta gaina oso kaida gauzaz pila bat eiteko. Eta baina urte batzuk hasi zan egiten Ui Sims izeneko sekzio bat bezala. Eta da, egiten do, Gran Hermano estiloko bat, baina Sims jokukin. Orduan, beak hartzen ditu, astero, bere gela, gaina bere gelan garbatzen da, bere gela ekartzen ditu, 4-5 influencer, o youtuber bere garaian hasi zanen oain dio etzienen, youtuberrak, eta eiken due Simsekin Gran Hermano bat. Hau da, pertsona bakoitzek Sims bat sortzen da. Sims jokue da, simulazio, bizitza simulazio joku bat, nonzuk zure personajek egin daizkezun, etxezu personaje bat, edo familia bat, edo dana dalakoa, eta haiekin bizitza bat etxezu, etxea eraikitzeko aukera daukezu, garai baten gaina hasi omentzan arkitektura jolas bat bezala, eta azkenen hori simulazio, bizi simulazio bezala gelditu da, baina eta guain dela 25 urteko jolas bat, eta berritzen nahi dana, eta beti espansio berrik, eta sabaindik ibiltzen jolasten dan joku bat. Orduan, bakoitzak egiten do, youtuber edo influencer rotako batek egiten do personaje bat, eta gero dago Albert, kanaleko zea, jabea edo, esango dauna, eta bea dela urkezlea. Beak ez dauke abatarrik, ez dauke personajeik, eta orduan bea da jolasten don, beak jolastu egiten do. Orduan, imaginau, gu hiruak balipan genduken zea bat, bakoitzak personaje bat, leirek esango zion Alberti, ni nahi dut, aste honetan nire personajei hau pasatzea. Nahi dut, musikan aurrea jutea, eta nahi dut izar bat bihurtzea. Eta orduan Albertek jolasten do, personaje horrekin hori pasatzeko. Jo harrek esateo, ni nahi dut personaje hori pasatzea, enamoratzen dela ez dakitzeinetaz. Hola jolasten do. Eta orduan, eiken doana da, gelditzen da asten behin, eta ikusten du aste hortan, Simsen etxe hortan ze pasadan. Eta reakzioan hau egiten du, Gran Hermaneko gala bat izango alitz bezala. Ze guai. Eta gero, kanporatuk dare. Nominaziok eta kanporatuk. Eta usted jendek, lehen hau bintzat, oain hasi da edizio berri hau, ez dut ikusi hau bindik, gaurratxa den ikusikoet, baina jendek etxetik bota hau bintzaiken lehen hau bintzat. Nominatun arten eta jendek bota iken do. Osa, beste reality bada. Reality bat. Ona da, usted pertson... influencer hoitako bakoitzek ez dola esaten bere pertsona ez zein dan. Vale, intuitu daikie, baina ez du esaten. Gero ja, eliminatzen danen, orduan ja esaten da, vale, nere personajea zan, ni gelditzen naiz kanpo. Eta oso ondo dau, eta da proiektu berritzaia, osa nahiko berritzaia, eta YouTubeen daren milaka eduki dare, baina iruditzen zat originala, eta bueno, gomendatzen dizutena. Ui Alberten kanalen, guentxe estrena berri da edizio berria, baina beste urtetakok badauzkie, ikusi nahi badezue. Bai. Kurioso, begira, Osa, bai. Beste realite bat, azkenan. Bai. Jode. Bueno, beste berri hola kurioso bat ere jaso dugu aste honetan, duela astetxoren bat edo beste ere argitaratu genuen beste albiste bat, eta seguru nago honen inguruan zerbait badakizuela. Izan ere, NASAk dagoeneko baieztatu du 2024 IR-4 asteroideak ez zuela lurraren segurtasuna arriskuan jarriko.
Oso ondo. Enekin. Ez zen ekiten ezer? Ez? Benetan? Baina ze hontzan, aukera arrisku neoteko? Claro. Noiz? 2022 bale, bai, esan zuen, bale. Eta oain ez da arriskua. Dagoeneko ez. Bueno. Hori da. Einaizkezu planak. Bai. Urrutia, leire. Esaten duenen bezala, mundu bukau behar da. Oire berdin. Bai, tal cual. Bai. Bueno, bordun lasai bizi daiko, ja? Ya está, arrisku. Alde hortatik, beste, gauza dare, baina alde hortatik lasai bizi daiko. Bai, ala da. Bueno, ez, arriskua zegoen hori, 2022ko abenduaren 22an, asteroideak noski lurraren aurka edo joko zuenaren arrisku hori zegoen, baina azken astean ikerketa batzuk egiten aritu dira NASAkoak, pixka bat ikusteko ere zer nolako probabilitatea zegoen, zehazki lurreko ze partetan edo zegoen asteroide horrek jotzeko aukera, eta dagoeneko ez gainera okeraz baliman naiz irakurri nuen nunbait, orain astetxo gutxi batzuetan zeukatela NASAkoek probabilitate hori ikertzeko aukera, ze gero jada hemendik oso denbora gutxira asteroide horrek beste norabide bat hartuko zuenez, 2022 arte ezingo zutela kalkulatu zehazki lurreko ze partetan joko zuen. Orduan, aritu dira azken astean jota fuego ikusten denez, ikerketa lanetan. Denbora urrea da. Bai, bestela ere bestelako neurri batzuk hartzeko ari ziren, ez dakit, pentsatzen ez da, bestela probabilitatea balin zegoen, noski, neurriak hartu behar dira, ikusi lurreko ze partetan edo jotzeko arriskua dagoen, eta ez daki, saiatu asteroidea suntsitzen edo desbideratzen edo alako zerbait egin. Baina itxuraz, alako lasaitasuna adirazi duten asatik, beraz? Gura uste bat gutxiago askorentzat, asko seguru asko beldurtuta zeudela jata. Hombre, pelikulatan da ikusten dezunen da kage pixkat ematen da, eta hau pasako balitz, de repente hor mendi hortzan atzen asteroide bat zeiken dugu, ikusten deula bat horrela eta guk pasta baljanda ondolon ya está grabatzen jarri zehoz eta gure azken hitzek hemen ataunirratian bai, alako zehoz berko zan hoixen, gure uste bat gutxiago askorentzako ala, venga. Hirugarren albistetxoa, hementzuk lagunduko diazu, zenik asko ez dut ulertzen. Belaunaldien inguruan hitz egin behar dugu. Nere imperio romano esaten dana. Erromatar imperioa. Zeta belaunaldiaren inguruan zehazkean ez teintzuk dira zeta. Zuek? Bai? Bai. Eske, a ber, hor polemika hundie dau. Ze ez da osondo finkauta mugan undaun. Ze urtetan. Ze bazuri ze jartzen dizu hor. Ez, zeta belaunaldiaren inguruko gauza baten inguruan hitz egin behar du. Nahi zut, ezagit? Informazio behiauko, baina normalen zuek zatez zeta belaunaldia. Izango gara, Bai. Bai, segi, ni bitxartan hemen. Bale. Bilaketa batzuk emaitxot. Bale. Bueno, kontua da, zeta belaunaldiak, bada, historikoki, lana, gizarte balio gorentzat hartu izan den momentu honetan, askok, noski, sakrifikazio handiak egin dituztela horren alde ez da, baina hala ere, ikuspegi hori, pixkanaka ikusten dugu gure gizartean ere aldatzen ari dela, belaunaldien artean ere aldaketa bat ematen ari dela, eta orain, jakinda edo aztertu da gazteenek eta bereziki zeta belaunaldikoek gero eta argiago dutela, norbere ongizatea zaintzea eta mugak ezartzea ezinbestekoa dela lanaren gainetik. Ez dakit zuek horrela ikusten duzuen inguruan, edo ez dakit gu leire, zeta belaunaldi bezala. Zuek zate, nien naiz. Googleen arabera nien naiz. Google, etzea? Ez. Jartzen du... Txoin, zu. Zeta generazioa, 89-etik 2012 dela. Zu Y-gazea orduan? Bai. Millennial Y generazioa, 1981-etik 1986. Bueno, ni millenniala izatez postik naue. Eta 88-koak ze? Zeta. Baina ez esan 89-koak? Ez, 17-koak, zesan dut.
19, bale. 97tik 2012. Ados, bale. Eta guaingok, baitu, alfa die. 2013tik honeakok alfa. Egia da. Horren inguruan ere ikusi noen besta albiztena, bai. Bai. Baina, bueno, aria. Zuek, ba ez, bai. Ja. Ba hori, itxuraz. Bai, ezakit. Muga jartze hori eta nik uste bai, oain konstiente gogeala, nik uste ez, gizarten eta bai, beste ez dakit pentsatzeko modu bat. Bai, eta lotuta daula pixkat informazio gehiago daulako, betu, esango zu, zer ikusi baino, osasun mentalakin eta hori dana ez, bakoitzen ongizatea eta horren zea gehiago dau, bisibilizazio gehiago eta nik uste introspektibo gogeala, bueno, danak ez, baina, bueno, jende asko, bai. Eta orduan, bueno, azkenen lana bizitzako parte importantea da bezala, mugak beste alor batzutan jartzen ditugun bezala lanenen ikusteet, baitare. Baina, bueno, danetik dau. Osa, zakit. Bai. Generalizatzeare, zakit. Claro, baina nik usteet baita gure generazio, osa, hontan, baina nik usteet eukiko zola eragine adibidez pandemiak. Osa, esan nahi dut, gu pandemian, zesartu guian, 18 urte genduzkela? Amazazpi 18. Hortxe izango zen, bai. Karo, nik uste baietz, oza, nik uste horrek eukizola, ze justu zen, batzuk igual lan mundu nahazteko bideo hortan, beste batzuk hendik igual ez, baina, nik uste horrek izan dola pixkat, baita... Posible da, bai. Harremana ez dakit. Ikuste hoi ez dakit jendek zemat sufritu zuen lanakatik, batzuk ezintzuelako lana etxetikin, baina ezintzuen etxetik atea, ez dakit zer, nik uste baietz izan dola... Bai. Karo, hanek esan duna, ose, ezin dezula danazako baten sartu da listo, baina, bueno, norbanakotan esan ezken ikuste baietz. Bai. Bai, dudari gabe. Albistean jartzen du gainera, Joder, es que benetan. Nasia. Así ya está. Bueno. Ikerketa bat egin dute, Es que, Kompsich. Bueno, Kompsich izango da. Kompsich korporazioak 5,700 enpresetan egindako azterketaren arabera, osasun mentalarekin zerikusia duten baimenak 300 hazi dira 2017tik 2023ra. Eta pandemiak pertsonen lehentasunak noski aldatu egin direla diote, eta horrek ere agerian utzi duela osasun fisikoa zein mentala zaintzea lehentasun ere bihurtu direla. Eta bueno, bazeta belaunaldiak lan eta bizitza pertsonalen arteko oreka bilatzen duen honetan, segurtasun ekonomikoa falta zaiela ere uste dute. Hala ere. Eta 10-3 diote ez dutela segurtasun ekonomikorik sentitzen gaur egun. 46 eguneroko gastoi aurre egiteko erabiltzen dutela beraien soldata, eta 26 pentsatzen dutela, ez dutela nahikoa aurreztuko jubilaziorako. Ja. Orduan, horre ere... Oida kriston meloia egia esan. Bai, aipatu dituzu meloi asko. Bai. Meloi asko, osea, meloi bat beste. Gizarte egoera, osea, dana komplikatu edau, nik usteet. Ez dakit, beti, garai bakoitzen bere gauzak egon diez historian zehar, ez, egoera bakoitzen, edo garai bakoitzen egoera ezberdinek eta zailtasunek beti ondie, baina nik uste toa inguri tokatzen aizaguna eta ja, helduaron garela eta konstiente gehala aurre ez da bat erresa. Osea, egongo ziren beste egoera batzuk, baina gazentzako guantxe ez da bat erresa. Ez bizitzaldetik, ez lan esparrun, ekonomia, gauza asko die. Orduan, meloi handia da hor. Bai. Erikitzeko, orduan, bueno, ja, ez duzatzertaz egin. Zeintzan muñe. Zetzan, bai, lanaren daun giezate. Bai, orduan, eta osasun mentala, beste gauza bat, esan dezuna, asko, eske dana juntatzen nahi da. Nik uste momentu bat dana juntatzen nahi dela momentu hontan, eta ez dola batek beste ez diola ondo eraiken. Orduan, bueno, ala xegare. Bai. Así estamos. Bai. De Lulu.
De Lulu. De Lulu, total. Bueno, urte sabatikoen gorakadaren inguruan eta atsedenaren garrantzia zere aritu dira itxuraz albiste honetan, hemen jartzen du. Gusto Inc. konpainiak emandako datuen arabera, soldatapeko langileen euneko 6,7 urte sabatikoan zegoen 2024an. 2019ko kopuruaren bigoitza izango litzateke hau. Eta zeta belaunaldikoak esango dugu direla joera horretan nagusi. Hau da, 22 eta 26 urte artekoen euneko 8 hartu dutela urte sabatikoa 2019ko 1,7arekin alderatuta. Beraz, honek erakusten du, gaztek atxeden hartzeari eta bizitza pertsonalari denbora eskaintzea, gehiago eskaintzea, gero eta baliotsuago sentitzen dutela, beraz, nik uste argi dagoela. Osea, azkenean, nik ere ezagite, sentitu nuen eta esaten nuen, ikasketa bukatzen ditudanean claro, ez nuen oraindik ikusten, inun lan egiten hasteko aukera, eta esan, urtetxo bat hartuko dut, lasai egoteko, beste zerbait egiten saiatuko naiz, eta bezakit, lan txobat topatzen joango naiz bitartean poliki, baina totale nuela aukerarik izan, segituen lanean hasi nintzela, eta zortedun sentitzen naiz alde horretatik, baina bezakit, bai, nik sentitu nuen. Nik ala inun, nik karrera bukau nun, oso neon bate pozik, eta esan hori txein berdet, kusten zaizketan gauzak, eta lasai hartu berdet. Nik ikusten nituen karrera bukatzeako, nire klasekidegia masterretan pentsatzen, eta Madrida junezakitzer, eta nik enun nahi, eta geldialdi bat egin nun, enitzen geldikeon san nahi dut gauza txikik, hasitzen klasetan, eta horri esker, gelditu nitzelako eta horri esker gaur egun daukoten lana dauket. Así que batzutan gelditzea importantea da, gero baitare estresa, azken urteotan daun eta oitxuta gare jamek piloto automatikon gare denak, iruditzen zago normala dela, estres maila eta alde batetik bestea eta hola, orduan, hain naturalizauta daukeu, bai normala dela gorputzek beharra izatea gelditzeko, eta batez hain gaztetan hori pasatzen da, zatek ja, zuen adinekok ja txikitatik ja bizimaila azkarrontan ez izate, orduan, nekauta egotea, normala, nik uste ezaget, eldugok esango du, baina lehen hau bizie beste ritmo batea zijon, osea, ez da lan gutxi goiten zuela, ez lanpillo egiten zuen, baina ez zaren hainbeste gauza, hainbeste estimulo, hainbeste gauza eskatzen zigula gizartek, osea, nik uste gare gauza guzita egon bertzea, lanen ona izan bertzea, etxe auki bazu garbi, bikote bali maukazu bikote izain, launeiek asoein, kirolaein, gorputzona izateko hori, beste meloi badala, euki baituzu hobi pila bat, gero, orduan, ja bale. Nik urte sabatiko ez, nik egizan karrerakin, osaten nintzen superpozik, eta barkau, noken gogoa lanen azteko, eta egia da, eukinola suerte, eta nik uste izan zela karrera bukau, eta bi aste hola egon nintzen etxeren, eta ja detxuzeten leku batetik, gero beste batetik, eta seitun lanen oso guztua esan barraukoetxe, klaro. Baina aurten bai, nik nauzken, dano dauzkun bezala ez, oporregun batzuk, akumulauta, eta esan honoen dela astetxo batzuk. Beida, egune dauzket, ontsi bertan ez dagoetela lan zama hundie lanen, osa okarrena pasa detela, hartu bordet aste bat, hartu nahi joan oporrak, eta junintzen, ikasten doa izpake Katalunian, eta esan hon, beida, zurean anijo. Eta astetxo bat oporrak hartu, deskansau, ez zertan ez pentsau, eta lanea beste indartuta bolta hau tasenon izan zen, kriston erabaki ona. Egi esan. Claro, bai, gorputzak ere eskatzen dolako, azkenean deskantxu hori, osea, beharrezkoa da. Bai. Nik gero, ingurun ikustez du ez, jende gehiozu baino heldugu bat, aia urte asko dijo lanen, eta asko dara erreta oso nekaduta bai mentalki eta bai fizikoki, eta esaten hona izu. Aukera balin mauket, nik pixkat ritmoa jetxi eta, albalin baetin, bai, jazta. Eta super rondo, bai, dudari gabe. Ze, azkenean honek ere ekarrelezake ez da, zuka epatu duzun, erretze horrek edo pixo bat agobio edo estres horrek ekarrelezake ere bajak hartzea, eta horren inguruan ere
azpimarratzen dute Dayforce enpresak zabaldutako datuen arabera 35 urte edo gutxiagokoen gaixotasunengatiko bajak 129 ditu direla 2019tik 2024. Hau da, 35 urtetik gorakuen kasuan ordea, 116koa izan da hori. Eta gainera, 25 eta 34 urte arteko langileak dira gaixotasun bajetan denbora gehien hartzen dutenak. Hau, beste behin ere noski, gaztek osasun mentala eta fisikoa zaintzeari ematen dioten garrantziaren adierazgarri esango dugu direla, noski. Claro, eskin ikuste, lanakin gertatzen dela, gertatzen dela ez, jendek ikasi behar dola egin beste alderdi batzutan bezala, jakin behar dezuran noiz gelditu behar dezun, osakare oso itxuta lanen adibidez, ez? Danai esatea baiezkoa, nik ingo eta aure bai. Bale, igual posible dezu egitea, baina igual mentalki kriston paliza emate dizu. Claro. Jakin behar da batzutan esaten ez, zuzako denbora hartu, ze bestela gero erretzen zea, eta gobe da pixkat lehen hautik gelditzea eta ernastea, eta ez estututa ibiltzea, nahi zuelako hau eta hau egin ez, hartu pixkanaka lehenengoen gauza bat, ondoin, gero beste bat, eta gero beste bat. Ze bestela gero. Claro, bai. Eta, azkenen lanak daukela eragin zuzena osasunen, eta zaindu behar dela baita. Bai. Zala da. Ze gero horreko baita, azkenen kate bat da nik uste, gero horrek eragite izu, guztua zeren lan baten igual lankarga gehiagi hartu, eta ja lana ikustezu beste ikuspuntu batetik, eta ez dakit. Nekea, orokorren, eta ikizula igual gorrotatzea lehen gorroto etzituzuen gauza batzuk. Claro. Bai. Zein tensiduk ez derrepente? Bai. Baina horrelako analiziak ere noski egin behar dira, ez dakit. Bai. Azkenean gizartean eta egunerokotasunean bizi ditugun realitateak dira. Baita gure turkizune da. Noski baiet. Bai. Ben parre jendola, baina pentsa ure bai, ez pentsa ez. Didaktiko kebaka. Bai. Bueno, albistetxo hauek, ez dakit, kuriosoak iruditu zaizkit, aste honetan zehar ataunirratia.usen topatu ale izan ditugunak, entzuleok zuek irakurri nahi balin badituzu ere, hortxe dituzu, eta ez dakit, gaur mai honetara ekarri nahi izan ditut dola esan dudalako, kuriosoak badira, albistetxo, besteren bat badago, baina, bueno, bestela hemen guztiak aipatzen jarriko bagina, ez dakitzen denbora emango genuken, beraz, bueno, onera iso utziko dugu, tarte hau, ondo iruditzen bazaizu. Oso ondo. Bueno, abestitxo bat entzungo dugu, edo pare bat edo entzungo ditugu, eta hanez zure ipuin horrekin edo jarriko gara. Hemendokeat. Intrigarekin agonia. Nire bai. Eaz ekarri duen edo. Jepetok. Ados. Bueno, guazten abestitxo batekin, venga, bere alagatoz.
Jarraitu Ataun Irratia Spotifyen. I can't feel no better. Gure saioetan entzuten dituzun kantuetako asko, zerrenda ezberdinetan dituzu entzungai. Entzun itzazuzuk nahi dituzun kantu guztiak, Ataun Irratiaren Spotify kontuan. Euskal kantu berrienak, nazioartekoak, garaibatekoak eta zuk nahi dituzun guztiak. Kuskusiatu, gozatu, abestu eta dantzatu. Jarraitu Ataun Irratia Spotifyen. Oetik humorez jaikiko zaituen iratzargailu bakarra guk dugu. Bide ertzean. Amar minutu, bederatzi minutu eskaz besterik ez dira geratzen ordularian, eguerdiko 12 izateko bidertzean saioan jarraitzen dugu, Ataun Irratiaren uinetan hortxe zaude, eta bueno,
Hane, kontutxo asko ditugu egiteko. Kontutxo. Rafaga igarri behar dugu. Otxoen, ui. Rafaga, zer rafaga? Osa rafaga, jepeto. Ui. Baina... Estrabia bintzago. Baina zer, deskribapena. Claro, vale. Nastu inaiz, barkau. Nia lo ze. ¿Qué pasó? Ez da azkeneko pastajan, da ondan martxea gaitu nahi. Claro. Ona daude, Ez de txulita. Ez que lau mata izatu jaltzen zuzenen audio batzuk eta esan behar digot, idatzi jazu, zetik ezin izut, aitu. Claro. Bestela hemen, baina ez da plana. Claro, bestela... Edo deituko dugune. Nire intimidade asko kontatzen ditut, baina oin beste ez, Vale. Bakarrik mikrofono itzaldukin. Ados. Bueno, Ane. Bueno. Esan diguztu, sarrerakoan Gepeto erredakziokideari ipuin bat idazteko eskatu zeniola. Bai. Atzo berarekin egon zinela. Bai. Eta gaur goiztean Etzeon, baina utzi dit idatzita irakurri behar detena. Bueno. Nik atzo Gepetoi, sanion, zeba ez dezu, ni naiz, behiu, pilturrezko pelikulak etzaizkit gustatzen, txikitan trauma neuken horrekin. Nela honek ikusten hasten ziren nik alde iten hon. Eta oaindik etzaizkit gustatzen. Baina beti izan dut gomon, ikusi nahi zula tapauta, baina aldin behin begi behatza zabaltzea ikizula tartetik ikusteko pixkatolakoa naiz. Eta nola hemen gauza misterioso asko pasatzen zaizkigun bateze hotxak eta hola. Jode. Esan diot, histori bat idatziko don, bildurrezko histori bat idatziko don, gure ingurun. Barkau? Bueno, atei bizkarra ematen zuzare bakarrik, Ai, leire! Bueno, goiztek, eguerdiko amabita dagoaz, igual ez da egila, sai. Fantasmak ez dauke ordutegi bat. Jesus, bueno. Ez diot eskau paranormalaz eta bildurra ematen ziten, zerbait inbokau behar gendun. Idatzi nion, jarri nion, Gepeto eta esan, delete, misterioso, edo fantasiazkoa. Ai, ama. Ordon, zes utzi diten, bale? Gepeto? Vale. Bai. Ekaitza taunen gainean horroka ari zen. Jarri misterio, badauzeo ze misterio. Ja, ez que teknoa de repente. Ez que me gare, alo. Taunen ekaitza gainean. Ez dut uste, hemen jartzen du beldurra, baino eske ez da beldurra da, como... Bueno, baino bai. Bueno, hobeto, teknoa baino hobeto. Bai. Vale. Bueno, ekaitza taunen gainean horroka ari zen. Zuaitzak kraskaraziz eta uria amorruz jotzen ataun irratiko lehioetan. Joar Leire eta Ane grabazio kabinan zeuden. Grabazio kabina. Bueno, ezakit, ez da entea guaindik. Vale. Bueno, ez da juzgau behar. Vale. Gaueko misterio saiorako gidoia prestatzen. Zarata eunen baten gauen programa. Ingen duen. Eintzen duen. Madre mia. Zuniz duen. Ekarri behar dugu hori, replay eman behar dugu. Ai, amotxo. Zarata lehor eta sakon batek izututa utzi zituenean. Berriro ontza, xuxurlatu zuen anek, mesfidatei leio lainotxura begira. Ontza egi da? Bildurgarri horretan, nola jakingo zon ontza? Konta unione. Kanpandorreko ontza soinu gogaikarrienen gatik zen ezaguna. Baina gau hartan haren uluako jartzun estoiko eta beldurgarria zeraman. Badirudi eraikin barruan dagoela. Xuxurlatu zuen Leirek. Bizkarrezurra zeharkatzen zion otzikara batekin. Joar ez ikusi egiten saiatu zen, eta mikrofonak piztu zituen. Hala ere saioa hasi baino lehen, kolpe bortitz bat entzutzen kabinako atean. Jesús! Gepeto, hau zure txantxa bada ez du graziarik, oiukatu zuen anek. Joar, soinu teknikaria, sarritan jolastean ibiltzen zen haiekin, baina oraingoan ez zuen ezer egin. Norekin? Gukin. Etzan erantzunik egon. Ontzaren ulua bakarrik, gero eta hurbilago. Hanek adorea bildu eta atea ireki zuen. Etzegoen inor pasilloan. Larrialdietako argi haula soilik dardarka. Bapatean, interkomunikatzailea zarata ateratzen hasi zen, eta ahotsi distortzionatu batek xuxurlatu zuen. Ez begiratu gora. Izoztutako isiltasuna erori zen haien artean.
begirada gurutzatu zituzten, eta ia modu erreflexiboan, hirurek gora begiratu zuten. Aireztapen sarea irekita zegoen. Zerbait ilun eta beldurgarria mugitzen ari zen barruan. Leireren eztarritik garras itogarri bat atera zen. Venga, behar dugu bizkat, venga. Bat! Leire! Hane iztok mesedez. Vale. Adi! Eskeleto antzeko eskua sarearen artetik irten zenean. Joarrek berehala erreakzionatu zuen atea indarrez itxiz eta aulki batekin trabatuz. Argiek keinuka egin zuten, eta arrastaka zijoan zerbaiten soinua gero eta nabarbenago bihurtu zen. Zuzendaritzari abixatu behar diogu, esan zuen Anek arnasestuka. Eskaileretan gora korrika egin zuten zuzendaritzeko bulegoraino, baina atea erdi irekita zegoen, eta barruan ez zegoen inor. Liburu arraro bat baino ez, oinetan simbolo ulergaitzez beteta. Joarrek esku dardartiaz horriak pasatzen hasi zen. Klik, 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 klik. Papela, hola. Klik, klik, klik. Hei, papelak inola pixkat. A ber, folei pixkat behar dugu. Hola, dardarka. Hau deitzeko erritu bati buruzkoa da. Ontza zerbaiten zaindaria dela dio, esnatzea ez luken zerbaitena. Ontzaren uluak berriro jo zuen. Oraingoan eraikin barrutik. Argiek erabat huts egin zuten, eta beko solairutik, erreakzioaren aldetik, soinua zetorren. Itxaskorra, gizagabea. Agian inoiz ez ziren arraroak izan, agian inoiz ez ziren gizagiak izan. Murmurikatu zuen Leirek, ahotsaria galduz. Ematen behar duzuek irakurri behar juzuek da. Oinazio oiu batek isiltasuna hautsi zuen, eskaileretatik zetorren. Arakorrika joan ziren eta Gepeto lurrean aurkitu zuten, odolez blaitutako besoa estutzen. Bere begiak zabal-zabalik zeuden izuaren itzalpean. Esnatu da! Atxanka egin zuen. Ontza! Ez da ontza! Erreakzionatzeko denborarik izan baino lehen, itzal amorfo bat Gepetoren atzean agertu zen, eta iluntasunera arrastaka eraman zuen. Bere oiua papatean eten zen. Ontzak azken txilioa bota zuen eta azkeneko esaldia dela. Ontzak azken txilioa bota zuen eta irratia iluntasun osoan ondoratu zen. Gepeto, oso ondo dago, Eta hane zuri gre bai, Zure hitzez, entonazio aldaketa horik. Bai, nerviosa garran ez pixkat. Oso ondo hane, lasai. Igual horretik irakurri behar non jaketxeko zein izera irakurtzen baino. Bueno. Gustau zat, Bai. Neire bai. Urrengo nengo deuzeakin. Zuei emango izkizuet papelak eta zuen esaldietan zuek irakurriko dezue. Antzerki gintza, beraz. Antzerki gintza. Sekzio berrien daikeu. Hoxe bai. Gustau zat. Hala, nesta. Buah, makina. Mentalidad tiburón. Hombre. Gepeto. Batxuko nebili da, Bai, oso. Bai. Ipuin interesgarria. Gustau zat. Osatu du. Bai. Asizaren kontatzen gelditu zara argi pez dakitzer, eta horri zat burua, atzo Joarri kontaunion justo. Aste hontan, trenen eukideun gertakari bat. Es que Renfe da pa muchas historias. Soy... Hartu non goizteko trena lanera juteko eskerrak ez denuken baneukelako tarte bat, behan doiatzeko ere osasan naiz, ez denuken presaik. Orduan, batzutan, jartzetue bitren, nola jende asko egoten gehan ordu batzutan, bitren jartzetue, ez? Bai. Vale. Eta pegauta. Ni sartu nintzen bigarren trenen, atzekalden, eta ja ondo geren, ja Donosten geren, eta nik pentsatzen, saiu nahi hauko naiz, ez Loiolan markau. Ja, ordu orden barru, ja, bulegon nao, ez dakitzer. Halako atena ditzen da, hotx super raro bat, trena gelditzen da hola, enseko, argi ejutea. Eta ni, bale, abituko da beze. Etzan nahi ze pasau zen, bigarren trenen argindarra izurra bintzala, orduan ezintzen jarri martxan da ez den ginen abitu. Ja. Eta asan genuen batzuk, goazen jista trenetio eta hartzea autobuse, otopoa, odana dalakoa. Argindarrek etzeon, ondorioz ezintzen ateik iriki. Claro, hor montau zan pifos, tio, eta etortzen zan zea, makinistea,
Bizten zon argie, beize salta huitzen zon. Beiz eta beiz eta beiz eta beiz eta beize. Zirko bat. Azkenen, ez dakit nola martxan jarri zuen, eta aguanta gendun, baino ez nire destino arte. Osa, amurru goien eman zen, aia goinela, nire jetxo barrintzen paradan aurreko arte. Derepende trenak, bueno, trena honek ibilbidea hemen amaituko du. Jolin, bale, ondo. Ondo, tanin, ze? No. Baina, bueno. Eta zema denborako atzeapenak nahi zinen, bulegoa? Ba, bulegoa jau nintzen, ordu erdia prox, baina eske kurioso izan zen, justo, guk daukeu WhatsAppeko bitalde dauzkeu, bat laneako ibiltzen dauna, eta bestea larrialditakoa. Vale. Osa, hoi bakarrik ibilidike larrialdi serio bat balima dau bulego, no, zeuze gertau balima da. Vale. Eta justo jefek idatzen bueno, audioa, justo, atea zintzale irik eta orduan zerrajeron zaizerela. Asi que jau nintzen behan du, baina danak bezala azken. Bueno. Joe. Bueno, ni tan mal. Bai. Hori noiz izan zan? Hau izan zan, osteunen. Vale, osteunen, zehatzo, ezagin, nun baitean irakurri nun, izan zala astronomikoki, eune planeta guztik alineu ziena. Beti esaten dara, planetak alineu zien da ezakitze. Eta atzo izan omen zan, ezakit, Atzo egon zan. Titularra irakurri dut, orduan hau esateko osondo, baino... Bai, atzo trenen baita egon zan. Atzo lanea junbar nintzen, gaina ekiz arrazoien gatik ez neun behar bezain beste deskantxauta. Hortaz, nire humoreare etzan munduko bena atzo izen. Eta laumatik inean trena hartzeko zai, eta hartu harken duen zazpiteretako izen. Eta nire launek, zoken beste laun bat, aurreko trena hartuela, oza, zazpiteoka montau bartzona. Eta jatzi zioan matxapetik aizu. Ez dibili presaka, ze aurreko trena zazpitekoa izurra da, ordizin geldi dau, ez diu aurrea ezatzea, hasi que esan diure itxuileko konpondo hartu, eta gero gu jongo gala, bigarren trenea. Ba, beste ordu berdi behan du, abitu, eta ez dakitzer, eta hola. Jesus. Beti bada. Bai. Beti bada. Baina, bueno. Ba, nire aspaldien atzaitalakorik tokatu renferekin. Toko madera. Toko madera. Osea, falta zitzaidan, Tragentzadiko. Baina, madre mia. Bai. Beti kontukatu nirik. Perroa daukate beti. Madre mia. Baina, bueno. Ba, bueno. Silence. Ja. Gepetok lantxukuna egin digu orduan. Bai. Bueno, urrengo baterako badakigu. Hau nik esplotau. Bai. Bestele zerbait eskatu behar. Efektu taola ekarriko izkizut, bale? Soinu efektu taola. Eta musikak eta. Tableta behar dugu efektukin, mesedez. Hori eskatu nion nik zuzendaritzari, baina. Betu hemen esaten da non da? Zuzendaritza esan... Ez, erredakziotaz. Vale. Erredakziok idetaz itzein do. Ez dakit nizer dauken jepetok idazteko hau, jarri do. Agian inoiz ez ziren arraroak izan, zer, guk ez hori esaten, erredakziok idetaz ezakit nondik inventau duen jepetok. Zer, arraroak direla? Bai. Guk ez. Agian berak izango du arremen arraroa. Nola, beraiekin ibiltzen den. Jepeto delatatzen aizea, Ja. Proiektatzen aizea hemen gauzak. Bai. Entzura ingo zaituzte. Bai. Bueno. Ba, eskatuko digu gurrena beste batean, beste zerbait horrela. Bai. Ona izan da. Osona. Bueno, ba, eguerdiko 12 eta ia 5 minutu ordularian, abestitxo batzuk entzun, eta bueltan gatoz. Atzeka dean da Ateratzeko eldur da
Gastando nazaz orain Ururdinen artean Orain lainorik ez da Aurpegi biluziak Talgarrua jotzean Garrasiriko zebenena Gordina maigabea Negua iganda Hilabeteko 3. igandeetan, gaueko 9:00 kultura ardatz hartzeko momentua da. Gorka Santestebanen eskutik, Kulturzast podcasta. Idazleak, musikariak, dantzariak, abeslariak eta askoz ere gehiago. Entzun hilabeteko 3. igandeetan gaueko 9:00 Ataun Irratian. Eta aukerarik izan ez baduzu, sartu ataunirratia.eusatariko nahi bezala plataforman edo topatu podcast plataforma guztietan. Kulturzast. It's gonna be a long, long time till touchdown brings me round again to find I'm not the man they think I am at home. Oh, no, no, no. Give it up for a man who needs no introduction, Elton John. We tune on the side go wrong when the sound of her lingers and temptation
something look better, baby. Just pass it through. Cold, cold heart, put down by you. Something look better, baby. Just pass it through. One more time, no, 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 no. And I think it's gonna be a long, long time till touchdown brings me round again to find I'm not the man they think I am at home. No, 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 oh no. And they think that I should have said touchdown. Well, I thought it. Atauni Irratian, badakigu egoera ezberdinetara egokitzen. Ondo pasa behar denean, ba noski, zergatik ez, ondo pasako dugu. Barre egin behar denean, zergatik nola ez. Barre egingo dugu eta lasai asko gainera. Eta negarre egitea tokatzen denean, aizu, batzutan ere barrutik ukitzen gaitu eta noski, negarre egingo dugu. Eta ez aztu, kontuak serio hartu behar ditugunean ere, noski, guk badakigu serio hartzen. 24 orduz, musika topera, dibertsioa, kontuak eta kontuak ez direnak. Atauni Irratia, zurekin batera. Ez dut asko behar, askatasun printza bat. Negar makoei ere etekinen bat. Atera behar aldiegu. Zulo berean jauzi izanak ez du
bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere, irratia piztu eta entzun. Goizak Ataun irratian, Joarra Izpuruaren konpainian igarotzeko direlako. Bide ertzean. Eguerdiko 12 eta 19 minutu ditugu momentu honetan bertan ordularian entzule, bidertzean asaioan jarraitzen dugu, Ataun irratiaren uinetan, eta zu ere hortzen baldin bat zaude, bueno, geratuz datoze minutu eta anex zalantzatxo bat argituko digulakoan nago. Bai. Ez zane. Nik ustetan no dauken zalantza bat gure unerokotasunen. Dala, zein izango zan, gure arima bikie celebrityn arten. Ez, nik eunero jaikita lehenengo galdera, hoxe ike jodne burui. Bai. Zein izango litzeke jar? Kusko dau. Ja. Bioien baizut, gaina testa motza da, bioien baizut. Vale. Euskal celebritiak tartean daude? Bez, estatu batuta jungea. Beste webgune gorri horta. Zeizkuntzatan dago testa? In English, based on your perfectly planned brunch, who's your celebrity soulmate? Onda, nola mejor hau dute? Hombre, Duolingo azkenean. Duolingo, bai, on txiki hori, hauna izan da azkenen, Bai. Bueno. Bordon, zesate igu? Inglesa ulertzen ez ez ni bezala. Bueno, planeauko dugu, brantxeagoa zela, brantx bat, oain modan dago, bakizue brantxe da, breakfast and lunch. Osondo. Hau da, gosari eta bazkarie. 11 de toda la vida. Gosarik egin behango bazine bezala. Bale, osea ez gozaldu eta zuzenean... Zuzuaz, 11 ikea, 11 no, segun. Adibez atzone laun batzu juntzien brantxeia eguardeko ordu batetan. Bueno, netzatoria bazkaria da. Bai, baina berez brantxa du plantauta, oi, 12 aldea hola itxeko. Bai, 12 aldea, eta ja... Gosari berantiar bat. Hori da. Orduan, bueno, brantx batekia jungo gea, elegituko duzu zuek nun, zehan, eta esango izue, zuen celebrity arten arima bikie, estatu batuarra. Vale. Celebrity estatu batuarra zein izango dan. Baina urruti xamarra, ez? Urruti. Igual jepeto etxeko lana jarriko izkiotu rengo bateako. Vale. Zumaritzei bilete batzuk, estatu batuta. Ja. Madre mía, ja, presupuestoa. Bueno, zuzendaritzako eskatzea, tio. Eskatzea libre da esatean, ez? Entzun dut que hay recortes. Aurten? Hemen? Bai. Hore noiz. Zuri esaizua? Bai. Eta ze pasa berda. Baina lasa. Kalea gu. Zubi ezpiagoaz. Ja. Bai. Ez, horrelakorik ez diat, esan. Seguro. Silla bat salduko dugu bintzet. Aunque sea, o armario. Taza bat firmauta. Tazan bat, o zerbait. Salduko dugu. Hori igual bai, hauetako bat. Bai. Zozketatu ezakeu joagien bat. Zozketau ez, diru eta behar dugu. Ez que justo gero ere ingozat bat ustet. Leire, ez. Zati gero taza puskatzen mazu peste bate hosi berroko, eta de donde? Rekortzeko alin badare. A ber, bai, imardan ala taza berri bat. Bai, anerentzako ja badator bat. Egia. Baina olakoa. Claro. Que hay recortes, chica? Oi, karri daiko bakoitzek etxetik taza bat. Garai baten silea bakoitzek etxetik ematen zona, nire amak zaten zela. Taza esan dezula. Lehenko baten hemen gukin ontzen bat janire marabillosa, fantastika. Bai. Egun baten inon plan bat behakin eta gure beste laun batekin tazan zeramika pintatzea jutea. Behakin zon plater bat eta taza bat oso politetan nik esan bueno, niz motiba barra imestez, nire lehenengo aldi ezan, eta esan bale bat taza bat pintakoet. Zer gauza itxusi gehiago zan? Bai! Argazki behitu. Nik egunero horrekin gosaltzen dut, ja kariñoa diot. A ber, argazki oso itxusie. Ja, uste non oso politesa bartzen dut. Ez que, hemen gomendio bat, egun ematen juten mazate zeramika pintatzea. Pintatze, osea, ja taza inda da. Bai, taza dau inda. Ez que ni junitzen eikea taza. Ez, gu pintatzea. Ta nera eta parreikeit oso rustiko omen da. Bueno, Miguel, zen nahi duzu. Ez que, nizen be. Kolorek, gai, buk pintatzea karrik, bai. Kafe hartze genuen bitarten, pintau oso girly. Oso girly, egia da, bai. Eta kolorek
dare, potezitotan ematen duela danak askoz pastelago bezala diela, eta gero dau beste ruletilla bat, ikusten dela labeti pasago ondoren, ze tono gelditzen zaion, ze alda huiken da. Orduan, juten bazate kolorek aukeratzea, mesedez, ikusi ruletian, oza, labetik pasa ondoren. Zte, ni fijau nintzen, potetan ziela danak superpolitek, dana pastelitok eta hola urdinar, azul bebe, no seke, danak kriston politek. Labetik atea, naranja kriston fuerte, hau dinez, dakit zertan. A ver, baino zer da, tio. Es que, ba, hoi. Argazkien nahi deu. Beongoa, edo txagarri da. Leire, esan dezu. Es que nik proposa unioan dendako tipai diseño bat, netzako berez, super simple azala, eta no, es que eso es muy difícil, no sé qué, eta ni, déjame, cambia, vale. Cambia unon, disgustua inon, eta gaina itxusi borrokatu batea da. Eta baina unero hori ikusten. Baina, bueno, itxusi eta zurnetazio joitea omentzea, ordon. Ordon, ja. Ke ba, ez da itxusi Bigarren bat izango. egiteko aitzakea, eta listo. Hoi da, nik pendiente dauket. Nahi gabonetako opari hori da. Abeitu. Bai, tailer batea zeramika pintatzea. Guai dau, ni junitzen ez eitea zeramikako tailerrea, da, alo, aize ondo. Baina ni naizen perfekzionistakin ze estresa. Zitela ondo gaitzen, baina ez ondo gustatu ziten esperientzia. Posten ga. Bueno, aizu. Ez ni bezala ordun. Leire. Hombre, a ver, nire tazak ez die politxanak eta kolorekin iguala pasaziten, pinta unula kolore baten eta beste batzan. Zatik etzion ondo markau, eta guk ruletilla hori, genduken, bai baziola ikusten zala, baina potek oso igualak ziren, kasi. Eta orduan nik arroxean hain undan aran jartu nun, baina bueno, ez da ez pasatzen. Bueno, lasai egonan ez, mendi gutxira izango duzu katilu oso elegante bat, kolore oso eleganteekin. Osea, lasai egon. Berrie. Berrie. Nahiko beroko katilu bat. Baina hau. Claro. Vale. Kolore, vale. Hau ez. Hemen estudioan 3 dauzkagu lasai. Beste bat iritsiko da. Vale. Da gure izango da zuretzat. Vale. Oso ondo. Bai. Nahi tazak asko usan zaizkit. Osea, juten naizen den data eta hola, lehenengo begie beti tazata juten zat. Ta Leire beste gauza bat eskatu zuen. Bai? Bai. Zuk ere nahi duzula taza bat zure argazkiarekin esan zenuen. Barrun daukala argazki. Hori da. Beran daukala. Baina ze argazki. Zure perfilekoa? Txulita. Selfie bat, ala. Bere perfilekoa idatzi diot grupon lehen, ze txulita, ze guapa. Ai, ama, txikiz, eske beida zazu hemen dau. A ver. Hau da, Janirekin zona superpolike, amona egintzion, amuma jartzen da. Ai, ama ze polike. Katilua? Ez, hau da platillo bat. Beitu. Ta platera beak indo. Ez platera indo aukezu, bat pintau. Artista. Gero beste launtxo batek. Janire oso polike, Bai. Entzuten nahi bali beste batek dala katukin obsesionatu bat, katu bat intzon. Hau da gatzontzi bat. Plateren? Moñoñito. Gatzontzi bat. Osa, danetik dauk ez du. Jesus, osa hori egiteko? Eta gero, ai ama eske da un horror nerea, tío. A ver. Tan, badator. Claro, es que, recalca... Bueno, ya nerviosa garri da. Kolore pastelak dien zoragarrik. Vale. Baina guain, gehiago zailo brillo itxusi bat dana idala horroroso. Claro, ematen diena. Claro, nire estiloa zan da, pintatzeko ontzan superpolike, hola, pintau bar genuen, esponjillo batekin bezala, horra. Hola, desgastautako tono bat bezala. Matea, eta bain brillukin, ez? Eta, oain? A ver. Bueno. Ez, da horrible. A ver, egia ikustezula Janirena, por ejemplo, nei. Es que... Izugarri gustau zatela. Baina hori da, bueno... Rústico. Hori da, betxu, nik TikToken da ikusten ditut bideo asko, juten diela bigarren eskuko denda eta taula. Beida, prozesun, ze politxezien kolorek. Bai, egia da. Hor, hobeto da. Claro, askoz. Joda, eta matea da, eta hori politxezan. Indar gutxiagoarekin. Hori, Leire esaman izuna. Nik bideok ikuste ditut juten dila bigarren eskuko den data eta eostan ditue antigüedadek eta olako gauzak esatazuna. Hau ze gauza itxusie. Baina igual dekoratzeko gauza bat. Kandelabro bat ata baten formakin, eta esatezu gauza hori, eta gero ematen die pintura kapa bat ezakitze, o jartzen du ez dakit nola zerrekin kombinauta, eta oso politxe. Hau! Horrek potentziala duke. Zuk potentziala ikusi behar dio zutaza horri. Bai. Eta eunero alimenta goiten zaitu. Hori dala importantena. Gaur horrekin gozaltu, eta bueno, eunero gozaltzen dut horrekin. Alimenta goiten zaitu, así que ya está. Bai. Hoixen. Bueno, nik eakutsiko izan taza. Venga. Nola.
Hemen daukat. Aztuk egin zenuena? Bai. Ah. Ez dakit dauketen gero nola gelditzu zen. Baino... Nola gelditu zen. Claro, lehenengo egiten da, Karo, kasu otan, ez dakitztuk handik aste batea o 100 eta jaso beharra izan zen bai, laben bai. egosi egiten dioik. Ba, nik bai, karo, nerea momentun argizarekin buztinekin egindakoa. Bai. Eta hori sekaben behar da, labetik pasatzen du, eki da hau, buztine oain dio busti ez deola pintau gendula, eta gero ja, hori koloreke aldau egiten di, eta hori dana. Orduan, bada, sorpresa, de repente handi bi astea, esatezu, ok. Bueno, ez juzgau, vale? Baina, Ale, nire eta gero, hoi da precioso. Jos? Bueno, gero kolorek egia da, ok, esku zein da, nik, hola, eskukin, tak. Ja, eske, hoi, eske. A ber, baina ni buztinein dana aurretik. Batxillerren da, hola, bai, nire auken ze bat klasea eta volumena deitzen zala eta buztine egiten gendun. Zer guai. Artistiko ikasten zeak. Ah, artistiko indezuzuk? Bai. Ah. Bai. Nik uste Miguel enbiditan dago lan, Agian beste bat egin behar dioztu. Hombre, banea amak jarri do telebizio gaineko apalen. Tani, bueno, a ber, haimesteak hor ez da. Osake. Baina, zein nintzen zaten? Kolorek aldatzen diela eta hori. Eta brillantea... Galdu itxendo. Hor matea poltxeago zeon. Baina, bueno, pentsa behar da... Taza horrek atzetik dauken histori edala, egun bat launekin, Bilbotik. Hoi da. Bazkaltu gendun ramena super ona zeola. Hoi zeona. Ez dakit inoiz jande zuen. Bai. Buah, super ona. Bueno, bai, behitu enberren gare plana, escape room egoizan, eta bazkaltzea. Ramenea. Jo harriken ramena jatea. Sentitzen ari nintzen, ja, izan imertzuen. Kotxea. Venga, Joar. Esei, asien tonta, ala. Bueno, Donostia trenen jundek, Bueno, aiatzen bai. Aiatzen bai. Kontau dituzuen gauzakin, ni espaldien aizteranen ibili eta gogoare juntzat pixkat. Estazio berria ikusi aldezu, Bai. Nik obretan. Obratan. Bi arregian ikusiko dut. Bueno. Bai. Ara? Eske Donostia ezaz bihar? Bai. Vale. Bai, Ez kuriosidadea. Bale. Edo ez dut ikusiko, ez dakit. Igual grosan jaitxiko zea. Baina ordu pasako litzeke. Ez nahi zortik pasare ingo. Joar estazio jaitxita, hola, lurrea bi. Tena ikusi estazio. Egun bukau hartze ez zet ikusi nahi. Hau spoilerra da. Bueno, ez dagoen itzegin Donostiako geltokiaren inguruan. Bale. Bestela, ja... Asarratzen nahi da. Ez. Neri ez direki hemen... Bueno, tema aldaketa, Joar, bat gehi bat? Galdera trampa. Ez, baizea. Tema aldaketa. Tu, despistatzeko? Bale, bi, ala? Bai, jazta. Edo ez. Bai. Edo zazpi, segun Lauserra, no ikusi balin bazan duen. Jodean, 1 más 1 son 7. ¿Quién te lo iba a decir? Tin. Ba, hoxe, jazta. Ati honek kuña baterako ematen du. Así gea. Kuña, nerrils ez. Kuña, bale, hori hobeto iruditzen zat. Bai. Sare sozialetan beharren, gure entzule ougik hor horrenak finek, bai. Noski. Irrati entzuten duen antzako. Bai, ondo. Ze haiken du batzuk eduki premiuna izateko ez dakitzer. Oixe. Hemen eduki premiuna irratin bertan. Hombre. Ez sare sozialetan. Hemen. Bueno, sare sozialetako ke maitxe zaituzteu. Hombre, baina noski baietz, baina irratitik pasatzen dira asko. Baina ougi oiek ordarenak original da irratien. Hombre. Hoi da. Bai. Bueno, hane bat, testa. Bai. Test bat ekarri diguztu. Horren sintonia bai edukiko dugu, testen, ala? Bai. Iru dauzkeu, asik nahi zuna jarri. Ja, eske berriro, ala. Jarri lehenengoa. Ui, eta nun daude. Ai. Asi. Zuzeneko arazok. Hane, bi gehi bi. Bi. Lau. Baina lau, pentsatu dut esan, bi. Baizu, nola garen, Nola garen. Ja esnatzeko ordu bada. Zapatu eda. Bueno, nik uste... Pasta mordoa jandeu, ni behintzet. Ja, tripea dauketela bete eta inda. Te hartu dut, erra. Ona, nahiko beroko tazan. Txai. Late.
Ez da late, txai normala. Ez diot esnei bota. Baina kanela. Gauza pila, txaiek. A ber, bueno, denbora aukeu ez? Ja. Ubikozu, audioa? Bai. Vale. Txai, vale. A ber, txaiek dauke, te beltza, kanela, jengibrea, kardamomoa, klabo, hiltzea. Como? Klabo? A ber, usaio eket. Baina hori landare bat, no? Kanela iger... A ber, gaieta zeak apurre dare horre. Kanela pile bat igertza zaio. Kanela eta piper beltza. Bai, usaio nauke. Eta hau, esnekin, bua. Eta olo esnekin, bateze, bua. Neri arraro egiten. Increiblea. Ura, hola, eta gero esnea. Bai, ez? No? Bai. Bai, a ber. A ber, reina ikezu baitaren. Nik askotan igual etxen txaie, erosten dut belartxotan, edo hau txene badau. Askotan, modu ezberdin eta eosi daike. Baina, bueno, belartxotan, infusionatzeko beste gauzatxo hortan, eta esnetan zuzenen infusionatzen duzu. Baina nahi badezu, nik hartu izan dut ure eta gero txorretoa. Ja, hori pixkat. Txintxirri pixkat. Esnena. Eta oso na. Bueno. Oso na. Bai, pek. Leirek esan dut zera. Pek. Pek. Bueno. Eta gero esango izut, nun oso na eoten dan, ze gainada, Jesus, kate haundi baten oso nahi txandue. Adiós. Bai, horregatik ez dut nahi. Vale, gero. Ez dut esan nahi, baina horra adibez oso ona dau. Vale. Eta bilabarran hau, taberna ez, kafeteri, guain espezialidadeko kafeteri pila bat dare. Guain ateatzen nahi die pila bat. Eta holakotan, probatzen jo nahi dut. Ber, Donostin, hemen ingurun ez daukago asko, baina Donostin Bilbon lanen ondon bat jarri digue, humerran hau, komerzio txikin aldea, hori dana. Oso ondo. Bai. Egin goizuet reseña bat, zeiten naiz, txistu atatzen naiz, salibatzen nahi naiz. Bale, joan, sartu kuña, hortaz. Venga, guazten. Bide ertzean, teste zoroa. Everybody makes mistakes. Everybody has those days. 1, 2, 3, 4. Everybody makes mistakes. Everybody has those days. Everybody knows. Hau ez denuen sartu dala? Bai, askotan sartu, baina jarra da. A ber, baina Rihanna-rena Janirerekin sartu genuen. Vale. Eta bestea, hau Hannah Montana da. Hau Hannah Montana, bestearen izena ez no esatera, baina bueno, bestea... Avril Lavigne. Hori sartu genuen, eta hau faltatzen, ala? Hau jarri ondo, baina jarri deu. Hombre, ja denboraldie goazela, denbora emanek naiz mikrofono kontra. Denboraldia, osea, bagoaz, astek. Baina. Kanta hiru bakarri dauzkeu. Así que errepikau. Ja, bai. Vale. Baina hau da nere favorita. Hannah Montana beti. Bueno, esan dauna, brantxo bat ekiagoaz. Oine, bada, betxo guantxe ingen aiken bat. Orduan, zein hasiko da? Arri-horriar. Oso visuala. Oso radiofonikoa. Bai. Vale, nikengo dut komentario. Pentsa zemaki bat eta jazta, bestera. Vale, bat edo bi, vale? Bakarrik, batetik bostea. Ja, eta gero ez duzu asmatzen biok. Venga, bat edo bi. Bat. 3. Baina, ber, bat edo bi, 3. Bale, bostekin nengo. Bi esaten donik bat esan dut. Aitzen. Leire. Vale. Jo, arri-horriar hobeto zan, tio. Venga, arri-horriar eta nik ez egingo dut. Ez jo, ja. Komentauko dut. Bai, zenbatea. Bia, ez 3 berkau. Jo, bestela, itxen atatzen daunen esan ze atatzen daun. Ja, baina. Radiofoniko bihurtzen. Vale, venga. Bat, bi eta 3. Arri. Jo, a ver. Baina. Aia, barkau. Ez arri-horriar eta gero da, barkau. Vale. Baldiru arri-horriar. Vale. Arri-horriar. Papera. Arria. Vale, leire bat. Vale. Arri-horriar. Bik guraizea, zerrez. Arri-horriar. Joarrek guraizek, leirek papela. Bat eta bat. Arri-horriar. Leirek arrie, joarrek guraizea. Bi eta bat. Ya está, ez? Ja.
Bai, jabokeu. Vale, vale. Doblete, eske hobena nahiz eske. Ezik nahizon zu astea. Bueno. Leire. Lase nire eta bajango dut horrela. Vale. Nahizu pasatzea? Lasai. Zure izen estatuatuarra, kasi guntzat. Joar Steve dan bezala, zu Ashley olako bat, Lindsay, o Kimberly, o zen nahi duzu? Ashley, errexo nahi dutzen. Ashley. Bai! Ay, ama. Ya está, Ashley. Ya está. Ash. Thank you from the bottom of my heart. Mensaje hori, likiozuna. Eta ez dizu erantzun, haindik, lotxagabe horrek. Oain bak ez zein don lotxagabe honek. Bai, zantzen igun. Pagau inbartza jo bain. Egia da. Saludatzeko, ondare. Sí, hombre. Eta gero ingo du, adimen artifizialak egin seguro, eta hor tima bindizue. En fin. Fama zer da neburu eiotzen danen. Desde luego, ane. Bueno, a ver, Ashley. Venga. Nun egin behar duzu brancheri. Noa jungo zea brancheri ikia. Rooftop batea. Hau da, azotea batea. Oso fancy, oso gau ez da, baina, bueno, pixkat argazki ez da oso ondo elegituta. Piknik bat ingo duzu jardinen, ondartza jungo zea, brancheri ikia, edo diner baten. Dinerrak die, beste estatu batutan daren kafeteri mitiko hoiek daula kamarera beti kafekin. ¿Quieres que te ponga más bombón? Holako, pues, oitako bat. Ostras, a ber argazki ez, kepin harten dudan hau. A ber, zenek motiten vibrazio bena. Dinerra. Bai, vale. OG, baitare. Vale, zein izango da zure plater principala, brunchontan? Avocado toast with eggs, hau da. Aguakate zea, tostada arrautzakin, tortitak, burritoa o arrautza benediktok. Igual lehenengo aguakatea. Bai. Erraskoa. Hombre. Vale. Zerrekin launduko ezu? Ze erarikin? Zumo bat, kolakaue, kafea o ure? Hombre, aguakatea izan da, kafea, bai. Kafea, oso ondo. Bueno, esantzaik ezun ez etzen duen lazten, Zeon, oso ondo jarrita hori. Vale, zein da zure, launduko dizun platertxoa edo ukiko dezuna ondon, pixkat, pik-pik eiteko, aldin behin. Pik-pik bat. Fruta entxalada bat, Macedonia bat, arrautzak baconakin, irugiarrakin, gero, hau zer da? Mixed breakfast. Mixed breakfast platter. Jartzen dola arrautza batzuk, irugiarra, patata batzuk, bi tostada, eta beza, croissant. Irugarrena, nasketa. Vale, nasketa. Eske nik oindi doket burun, oindik netzako goizze bezala da. Vale. Nik brantxa lotzen dut oindik neko goiztekin, orduan, oi. Vale. Indarra hartzeko, oi. Bai. Vale. Zuki norbai gehiotorriko alda? Brantxori ekia. Bai. Launen bat, o launek, familia. Significant other. Norbait, espeziala. Zilire egin dizuna. Edo ez, ni bakarrik. Launek, osando. Eta gero, postre jango aldezu, brantxontan. Hori guztia janda gero. Txokolate eta marrubi gazta tarta, red velvet tarta, barkau. Elatue, o pastela. Nik uste hau dala limoia eta merengue pastela. Edo ez oi. Zein? Limoia eta merengue. Ez errez, oi. Ez errez. Eske, ai, jode. Ja ikusi baina ez dakitzen da. Ez dakit nik ezein dan. Joa, tio. A ber, bila emertzen dan pertsona hau. Bueno, Leire. Bai. Elene, otxe barizun. Bueno, Leire, badaukeu, zure celebrity soulmate. Ez da Ash. Ez da Ashley, da, galdu dut, Rudy Pankow! Toma! Wow, Rudy! Zein da Rudy? A ber, egunerozio ze ikaste hemen da, vale. Bai. Aktorea da,
ikusten daunan arabera, 88koa da, 26 urte, 27 goitu, Alaskan jaioa, 88 neurtzen doz, zualtu ezea eta zeman neurtzen zu leire? 70 bueltan ustet. Eska hundia da. Ni txiki egitu naiz da. Vale, eta abeito. Eta ez daune omen da Netflixeko Outer Banks serien Gigi Maybank pertsonajea eikeatia. Ez edeko zuzien. Erra, vale. Pues bueno, beto, egunero zez ikasten da. Ba, Rudy, zer dugu Rudik? Bueno, jartzen do, zue biok eingo zen duela, ba, bueno, oso bikote bat, estable bat, balantzatu bat. Bueno, ez da asko esmera gortan. Bueno, ba, Rudy eta Leire, Rudy bihotza Leire o Leire bihotza Rudy. Prest gure amodio hasteko. Ize politxe. Jalo. Bueno, San Valentin pasada. Madre mía. Eba, aurten ez da egon hain beste boom, ez? Ez da bueno, ez dakit. Sin más. Es que... Baina askotan markak eta San Valentin gora, San Valentin bera... Bueno, aprobetxatzen du, Bai, baina instaramentola ez da tirutuen beste... Ja, ez dakit, pasaten. No sé. Bueno, pasada, zupena Rudikin ez da zula pasa, baina bueno. Ja. Bueno, Joar, Bai. Zure txanda da, Steve. Ados. Vale, Steve, nunengo dezu brantxori. Rooftop, jose zaian, rooftop baten, hau da, azotea baten. Bai. Piknik batengo dezu jardin baten, playan, o diner baten. Nala, diner. Diner rametiko esan detena, diela estatu betutan daren taberna mitiko zeatan pelikulatan da ikusten dienak, asientuke, hola, bai, gorriz, bai, eta beti kamarera bat eutela, ¿quieres más café, bombón? Eta, bai. Bigarrena esan didazuna. Vale, pikniket, playan, playan, ni jardinen. Bai, azotea batean peligrosoa. Bueno, a ver, mai baten, jose, baina, bueno. Bueno, baina... Vale, egualdia eta idanak. Vale, zein izango da zure plater principala? Tostada, aguakate eta arrautzana, tortitak, burritoa, o arrautza benediktinok. Ez que hola esan da. Ex-Benedict. Burritoa. Bai? Bueno, vale, uste no esan bertze juzula tortitak, zakitze da. Vale, erateko, zumoa, kolakaue, o chocolate milk, kafea, o ude. Kafea, vale. O ez errez. Oin kontura unaiz. Kafea. Vale, eta zein izango da gero aldameneko... Bueno, ondo. Zein izango da zure aldameneko platera? Aldameneko platera. Hola, tal cual itzultzen dut. Side dish, vale, aldameneko platera. Vale, fruta pixkat, arrautza irugiarrakin, o plater bat, bueno, gosaritan jaten dien hainbat elementukin, arrautzak, beikona, patatak, tostadak, pixkat, hola... Fruta pixka bat. Txoen bat, joazon. Ez, fruta pixka. Fruta pixkat, oso, no? Eta gero, zeinekin jungo zea, brantxorikia, launekin, familikin, pertsona espezial horrekin, o bakarrik. Persona espezialarekin. Gu izango behar, Dudari gabe, Leire. Eta, bueno, postre jango aldezu. Hau da, batetik daukeu txokolate eta marrubi gaztatarta, red velvet pastela, helatu, O pastela hemen, nik uste limoia eta merengena dala, edo ez, eskerrik asko nahikoa dut. Nik uste nahikoa dela, ja. Vale. Eske burritoak, fruta eta... Buf. Bueno, badaukeu beste soulmate bat. Miedo me da. Eta zure arima bikie izango da Drew Starkey. Wow. Ez dakigu, haure zeinan, bilan berdeu. Aber bere amak ezagutzen duen. Baitu beste aktore bat. Kasu hontan, hau heldu xogoa, 83koa, 32 urte ingoitu horten, Carolina, Ipar Carolinako semea, eta kasu hontan, drama adolescentetan atera da, bitu, Con amor
Simon pelikula hortan, eta The Hate You Give izenekon. Eta, bueno, hoxe, ez dakio, eskrimenea azaldu da. Behitu, besteare bai, Virgo izeneko telesail edo zea baten, pelikula baten azaltzen da zeakin batea, leirenakin batea. Bai? Rudy eta Triu batea. Oso una aslikatik aizinera. Behitu gaina, eske, ja, nerviosa garri da hartu. Bai. Así? Bai, tio. Jope. Bueno, espero deu, ingo deu afari bat bostok. Bueno, niko hain ere zeingo, eta berna zein ateatzen zaten. Eta hola seirok. Eta la seio juten gea zita triple baten. Baina zuk nun aukera zuitea? Picnic, zuk? Ez, nik rooftop ez. Diner baten. Zuk nun nengo zen. A ber, venga, nik azkar baten nengo et, bale? Obeto kanpoan. No? Jaderrin bale magare, bi edaukeu seguro. Ez dago zertan leire, orain, bueno, nahiko txintxo dago. Baina hotza. Bueno, berandu xago ingo dugu, ja, udaberria bukatzen ari den neurrian, ez dakit. Testainat eta arazokin gabiltz. Ze pasada. Neie ateazat, Rudy, leiren Rudy. Lapurtu egin nahi ez du, Ez, leire, barkau, oain itzen behar dugu. Ezen gea, gure launtasuna ezin dugu, motiro batekatik izan. Jode. Arri horriar. Arri horriar, venga. Jesus. Arri horriar. Txema, jozte matea behar dugu. Batea. Batea? Bai, vale. biokura izate dugu. Vale. Arri horriar. Pia papera. Arri horriar. Joe. Arri horriar. Ane. Arri horriar. Arri horriar. Autentzio. Horregatik ateatzen da bimora. Arri horriar. Arri horriar. Arri horriar. Rudinetzat. Barkau? Zenbat aldizu egiten atea deu berdine? Horrekatik ateazagu bioi Rudi, iguala gea. Ai ama, ze bildurre. Ba bueno. Ez az de pasatzen. Ez lasai. Rudi ez jungo gea Driu, Joan eta Gubiok. Ez nire ere zegi esan, así que listo. Beste hori niri tokatu zaidana? Driu. Aberra txillo harrena? Karo, ez ikusi zeidan. Karo, ane? Ez zaio guztau behar, batea. Bueno, izango da... Hau. Ez dut esango. Eskat, hauke Paul Branchen. Bai, eske bai. Paul Ranch o Paul Branch, nola da? Ez, Paul... Bai, Igual ez da Paul Branch. Granch, ala? Granch, bai. Antza dauke? Ez que ni Branch esaten nahi, Paul Branch. Vale, Paul Granchen antza dauke pixkat. Bai, dauke. Bueno, pues, hemen txegare. Ba, hoxen edarki. Vale. Ondo. Ondo. Beste zalantza bat argituta gelditu zaigu. Bai, jazta. Lasai loi nahi gaur. Bai, itanto. Ba, bikote, agurtzen joateko gaurko tertulia egin dugu, hemendik 2 astera izango dugu elkarren berri gehiago, martxoaren 15 tokatzen zaigu, ataun irratiarre, ja, ruzoa bihurtzen nahi nahizak, irratiarren. Ataun irratiaren urteurrena tokatzen zaigu. Ze fuertea. Zenbat urte? Sortzaiek ez aldi madaki. Ja, esango nuke. 12. Zenbat urtekin hasi zinen? 11. Eta zenbat dazkezu? 23. Lau itxeko? Bai. Bardon, 13 urte? Bateko ditu? 24, bai, 13 urte. Zuk 11 nahi balin bazan du? Bai, baina segitu emeten dituen 14. 2013an hasi zen eta. Bueno, 12 urte. 12, beteko ditu. Ze fuerte. Wow. Bueno. Ba, ez dakite, azte egiten dugun, edo ze tertulia berezitxo bat tokatuko zaigu, beraz. Bueno. Ea ba. Ikuseko dugu. Ze nerviak, ez? Zeateatzen da. A ver. Kliska. Bai. Zue zerbait baduzuela... Bueno, ez dugu gure kartak mai gainen jarri behar. Sorpresa izan behar da, ez? Hoi da. Berez gonbidatuarekin tokatzen da. A ber. Egian jepeto gonbidatuko dugu, edo... Bai, ondo leoke. Ile urdina duen erredakziokidea, ea ezagutzen dugun aurrez aurre. Eske misterio bada, non dau? Ja.
Horri biltzen da, oso gutxi ikusten dut nik, baina lan top egiten mendu. Ja, baina gu da garenen inoiz ez? Karo, eske hauran igual astean zer egoten da lanean. Ja, baina ez da, ba. Larun batetan ez dut uste lan egiten duenik igandetan ere. Ez dut detaileik euki saludatzea etortzeko hori ere esango izut. Ez tiu, ez da posit bat utziaten pegauta. Zuatzo etorri zinenean jepetoren ganetzen hori ikusi? Ez zeon? Adios. Ta galdetu inion, hau ez alda etortzen da. Besteke, fíjate, kubritu iten dion izait. Igual fantasmakeak ziren. Zer? Horrek esan nahi doni atzo bakarrik egon itzela izketan. Bai. Baina. Ego zinek izatela. Vale, bueno. Ze ondo, lasai utzi diazu. Toma. Marka banez, lasai. Ez da sinistu behar fantasmatan. Bueno, fantasma bai, zatek asko dare. Mamutan. Bai. Fantasma asko dare. Itanto. Biziontan. Bai. Baina, hoi esan barron, osea, bildur gehiago ematen du bizitaren pertsonak hildakok baino. Hori ja esan dizu ez erin, baina bizitarenak, ene! Baina, graztu dira. Eta, esan baiet. Aritu gara katilloaren inguruan izketan. Batek daki, urte hurrenerako iritsiko den, ez den, ez dakit prestatu duzun zuia akto de entregarako zure hitzartzea edo. Uste non nere outfite, zamanon hori hoxe baiet. Espero eta elegante torriko zehala. Claro, gero argazki... Ui. Madre mía. Ze pasau da. Gero argazkitxoren bat erakutsi beharko diegu gure sare sozialetako lagunei ere, zakit. A ber. Bai, hola, ez zakin. Claro. Jende goiakin zeiten eta Oskarrakin zeiten duen bezala. Igual ingo etora katillun elduleko ikozka iten, zeak tenista bezala. Ai, ama. Urre koloreaz du, honek behintzat. Bromazan, ez, ingo detola. Koket. Eta itzartzea prestatu duzu, zerbait horrela ia buruan badaukazu... Vale, pentsauko dut. Hor nabil, guelta batzuk ematen, baina pentsauko dut. Vale. Baukezu denbora bandik. Vale. Eskerrik asko. Vale. Bueno, pentsatu ondo, Zepukaera hona eman dion. Nobody is perfect. Bueno, barkau. Pentsatu ondo, ordo. Eta moin datorrena bai bukaera hona emateko, hombre? Ja, entzun duzu? Hombre. Jo, Madre mia, badauka ja belarria, Kebe. El kebe. Laster lijo ikustea, ekipo. Bueno, laster ez baino bai. Pixatxo bat, oraindik ala, no? Nunda gainera? Iraien, beken. Pixka bat oraindik, madre mia, leire. Piri, maiatza, kaina ez da... Bai, asko urte erdi. Geratzen da. Bai. Bueno. Elegante, jo marko naiz. Beakoen kontzertu trajekin emateitu. Bai. Pasau da de flow reggaetonero, flow elegant. Bai. Oin traje natatzen da. Hau kusin bet. Hombre. Zure crush. Ez da zure celebrity crush, ez zatik baukazu bat, así que... Celebrity crush. Bueno, bikote, baina agurtu egingo dugu, gainean ditugu eguerdiko ordu batak, eta azken abestienekin utziko ditugu gure entzuleak. Izango dugu, hemendik pare bat astera berri gehiago, elkartuko gara, kontu gehiago egiteko, eta Tauni Irratiaren urte hurren hori behar den bezala ospatu ahal izateko. Ados? Oso ados. Bueno, bikote, ondo izan. Berdin. Ondo izan zuek ere entzuleo, kaio. Club con el combo, rápido, largo y lejos. Se pintaban los labios y la copa como espejo. Se acercó poco a poco y yo queriendo que me baile. Luego me dijo, vamos que te enseño buenos aires. Y nos fuimos en una, empezamos a la 1. Y con la nota rápido nos dieron las 3. Perreamos toda la noche y nos dormimos a las 10.
sin viaje de vuelta. Por la isla te va a dar una vuelta. Bebé, solo avisa. El sábado teteo, el domingo misa. Estoy a ver si me garantiza que te me pegas como quien graba con B-Side. Salir a las amigas del party y ella se quedó mirándonos a los ojos, no al reloj. Y nos fuimos en Uber al apartamento en privado. Me pedía que le diera un concierto. Le dije que por menos de un beso no canto. Y nos fuimos